Bueno, arratsalde on guztioi eta gaurko martxoaren 26ko osoko bilkura hasi egingo da. Eta, bueno, lehenengo puntuarekin. Bai, lehenengo puntua 2013ko otsailaren 28ko osoko udalbatzarren aktaren onarpena, balegokio. Punto 1, aprobación si procede del acta de la sesión plenaria del 28 de febrero de 2013. Hay dos pequeñas correcciones que hay que hacer al borrador que se os entregó, porque en una aparece el nombre de una persona que es Guillermo Bío, cuando obviamente no queríamos hacer referencia a Juan Guillermo García, y una palabra que en vez de poner sublevación aparece subvención. Y con esas correcciones ya. Bigarren puntua, berrematea, eransketaren bidez kredituak aldatzeko lehenengo zenbaki espedientea 172/2013 alkatego dekretua. Punto segundo, dación de cuenta del decreto de alcaldía número 172/2013, relativo al expediente número 1 de modificación presupuestaria mediante incorporación de créditos. Dekretu honen berri Ekonomia eta Ogasun informazio batzordean eman zen. De este decreto se dio cuenta a la Comisión Informativa de Economía y Hacienda. Hirugarren puntua. Epa! Hirugarren puntua berri ematea, kreditu gehigarri bidez, kredituak aldatzeko bigarren zenbaki espedientea 210/2013 alkatego dekretua. Punto tercero, dación de cuenta del decreto de alcaldía número 210/2013, relativo al expediente número 2 de modificación presupuestaria mediante crédito adicional. Dekretu honen berri, Ekonomia eta Ogasun informazio batzordean eman zen. De este decreto se dio cuenta en la Comisión Informativa de Economía y Hacienda. Laugarren puntua, berri ematea, kreditu eransketaren bidez, kredituak aldatzeko hirugarren zenbaki espedientea, 225/2013 alkatego dekretua. Punto cuarto, dación de cuenta del decreto de alcaldía número 225/2013, relativo al expediente número 3 de modificación presupuestaria mediante incorporación de créditos. Dekretu honen berri Ekonomia eta Ogasun informazio batzordean eman zen. De este decreto se dio cuenta a la Comisión Informativa de Economía y Hacienda. Bosgarren puntua, berri ematea, 2012ko aurrekontu orokorraren kitapena, 190/2013 alkatego dekretua. Punto quinto, dación de cuenta, decreto de alcaldía número 190/2013, relativo a liquidación del presupuesto general 2012. Dekretu honen berri, Ekonomia eta Ogasun informazio batzordean eman zen. De este decreto se dio cuenta la Comisión Informativa de Economía y Hacienda. Seigarren puntua, berri ematea, Ezkontza Zibila alkatetzak emandako 267/2013 dekretua ezkontzeko ahalmena eskuordetzeari buruzkoa. Punto sexto, dación de cuenta del decreto de alcaldía número 277/2013, relativo a la delegación de alcaldía para celebración de matrimonio civil. Dekretu hau Alainengan ezkontzeko ahalmena eskuordetzeari buruzkoa da. Este decreto es sobre la delegación en Alain de la celebración del matrimonio.